Kaixo, Maria naiz, Tafaiakoa naiz eta 31 urte ditut. Nire etxean, Tafallan, bakarrik gaztelania hitz egiten da. Eta txikitan eskolan bakarrik gaztelania ere bai ikasi nuen. Gero 9 urte nituenean gutxi gora behera, ikasten hasi genuen ingelera eta gero institutoan Tafallan jarraitzen nuen ingelesarekin. Gero Donostiara joan nintzen ikastera, Donostiako Unibertsitatean turismo diplomatura egin nuen eta han pixka bat frantsesa ikasi nuen. Irailatik maiatzera gutxi gora behera lan egiten, joder, hostia, ikasten nuen, barkatu, Donostian eta gero udan Mutrikuko kanpinetan lan egiten nuen. Uda batean han ezagutu nuen italiano bat eta maitemindu ginen. Orduan nire ikastaroak bukatu eta gero Italiara joan nintzen berarekin bizitzera. Han oso ongi ikasi nuen italianoa. Baina gero aurkitu nuen hemen Lizarran lana oso polita, turismo bulegoan. Eta itzultzea erabaki nuen. Hemen Lizarran euskaltegira joan nintzen euskarari buruz galdetzea. Eta aurkitu nuen euskararekin hastea. Euskaltegian ezagutu nuen Neus, nire laguna eta orain nire lankide ere bai. Bai. Kaixo, Neus naiz eta Tarrasakoa naiz, baina orain Lizarran bizi naiz. Nire amaren familia Lizarrakoa dira, eta nik txikitatik Lizarrara joan nintzen. Eskolan katalanez ikasi nuen, eta nire ama hizkuntza ere bai katala da. Txikitan asko gustatzen zitzaidan ingelesa ikastea, eta akademia batera joan nintzen. Gero institutoan hasi nintzen frantsesa ikasten. Eta unibertsitatean nengoenean jarraitu nituen ingelesarekin eta ere bai frantsesarekin. Eta gainera hasi nintzen italiano ikasten. Gero, 2007, izena eman nuen Bartzelonako Hizkuntza Eskola euskara ikastera. Eta gero ja jarraitu nuen, jarraitu dut, barkatu, hemen Lizarran, euskaltegian. Eta orain turismo bulegoan euskaraz erabili dut jendearekin eta ere bai lagunekin. Ikasten nuen, barkatu, Ja, Donostian, nuen, eta jarraitu dut, barkatu, hemen Lizarran euskaltegian. Ikasten, bai, barkatu. Ingelesarekin eta turismo eta barkatu. Genuen, barkatu, genuen ingelera joder, berriro, ikastea. Be, moztu. Hizkuntza aniztasunak aberatsagoa egiten gaitu. La diversidad lingüística nos enriquece. La diversité linguistique. Nous enrichit. Language diversity make us richer. La diversità linguistica ci fa più ricci. Maja. Hola, la dibertsitat linguistika ens enriqueix. Kaixo, hizkuntz aniztasunak aberatsagoak egiten gaitu. La diversidad lingüística nos enriquece. Language diversity make us richer. La diversité linguistique nous enrichit. La lingua diversa vi fa più ricchi. Για σου, πολλές γλώσσες να ξέρουμε μας κάνει πιο πλούσιοι.